Aizkolariak non, noiz eta nola sortzen diren jakin nahi badugu, nahita nahi ez Euskal Herriko basoetan egiten zen lan gogorra aztertu behar dugu. Basoko lanetan aritzen zirenak, ikazkinak eta baso mutilak taldetan abiatzen ziren basora. Taldetako gazteen ardura zuhaitzak botatzea zen eta zaharrena botatako zuhaitzaren adarrak moztu eta txondorra prestatzea, jarraian ikatzea egiteko. Giro honetan sortzen dira aizkora desafioak. Gazteen indarra eta odolberoak alde batetik eta zaharren trebetasuna eta esperientziak bestetik aukera ezin hobea eskaintzen zuten lehia sortzeko. Urtez urte, aizkolarien arteko saioek aurrerapen handia ezagutu dute. Benetako probak areto itxietan eta ikuslegoari deia zabalduz egiten direnak mendearekin batera hasten dira antolatzen. Garai horretan makina bat aizkolari handik beren trebetasuna erakusten dute. Denen artean, Kexeta Urrestillako kirolariak aipamen berezia merezi du. Kexetak 31 proba garrantzitsuetan parte hartu zuen eta gehienetan irabazlea izan zen. Aizkolarien historia luzean berau dugu dudarik gabe aizkolaririk bikainenetako bat. Gaur egun aizkolariak beste kiroletan aritzen diren kirolariak bezala kontu handiz prestatzen dira. Lehenez bezala gertatze saio bereziak, masaiak eta janariaren kontrola oinarrizkoak bihurtu dira gaur egungo aizkolari gazteentzat. Honen ondorioz egiten diren markak garai batean pentsa ezinak ziren. Orain, aizkorari buruzko ohar batzuk egingo ditugu. Aizkora baten burutze prozesuaren ardatz nagusia sua da. Bertan berotzen da gori-gori jarri arte gero aizkoraren burua izango den burdin zatia. Burdina su barrenetik atera eta alderdi goritua landu ondoren ingudearen gainean buruaren forma ematen zaio. Buruaren barruan galtzairua sartu ondoren, guztia berriz sutan sartzen da. Burua eta galtzairua gori-gori daudela atera eta hauts itsaskorra tartekatzen da. Guzti hau sutan sartzen da, berriz goritu arte. Gori-gori dagoen bitartean mailu handi batez aizkoraren forma ematen zaio. Azkenean eskumailuez bukatzen da. Orain buruari kirtena sartzeko behar duen zulua lantzen zaio. Burdinari gogortasuna ezartzeko egiten den prozedurari tenplea deritzo. Tenplea burdin goria uretan sartuz egiten da beti. Bukatzeko esmerilan akabatzen da. Bi aizkora mota bereiz daitezke Euskal Herrian, Bizkaiko aizkora txikia eta Nafarroakoa. Azken honek buruan nabarmen lodia dauka eta ahoa ia borobila.
Nazioarteko lehiaketek argi eta garbi erakutsi dute Australiatik ekarritako aizkoraren nagusitasuna. Aizkora hauetan burutik ahora bitartekoa ez da gizentzen eta ahoa zuzenagoa da.